Ea, batetik 10 zenbateko gogoa daukat praktiketara joateko? Ea ba, zure aurpegia ikusita, 3? Ez, 5. Tira, ez dago gaizki. 3 baino gehiago da. Ez, 5. Alegia, 5 inporta zaizkit praktika. Kaixo bikote, barkatu minututxo bat? Minututxo bat eta 10 ere bai. Ez dugu praktiketara joan nahi. Begira, soziologiako ikaslea naiz eta inkesta txiki bat egiten ari naiz. Zerri buruz? Nomofobia. Nomofobia? Nik badakit zer den. Hori da mugikorrik gabe egoteko beldurra. Hori da, zuzen. Bai, Tira, auster da. Inkesta bat ala lehiaketa bat. ez izan erretxina, Mikel. Ea, galderak egingo dizkizu eta ados. Zenbat aldiz begiratzen duzu mugikorra egunean zehar? 30 aldiz baino gehiagotan edo gutxiagotan. Nik gehiagotan. Bai, gehiagotan. Nik askoz gehiagotan. Landetxe batera joan behar duzu. Zer nahiago duzu, wifia egotea, ala wifirik ez egotea? Nik wifiarekin nahiago. Ba, nik nahiago dut deskonektatu. Bai, wifirik gabe. Azken galdera bat. Norbait hitz egiten ari zaizun bitartean, mugikorra begiratzen duzu? Akaso noiz bait, baina ez zait gustatzen. Nik bai, beti. Primeran bikote, eskerrik asko zuen laguntzagatik. Hilabete barru argitaratuko ditugu inkestaren emaitzak. Gero arte! Ez ezer, ondo izan. Mil esker, bai. Zer, Mikel, argi eta garbi homofobikoa zara. ba bai, denok bezala. Ba, ni ezain beste. Hane, zu ere ez zintzara mugikorra begiratu gabe bizi. Ez da egia. Zuk badiozu. Hane, barkatu, zer ordu da? Harrapatu zaitut. Horrek ez du balio.